Kaso honetan gurekin dugu Oihana Oliveri, bea da historian doktorea. Bere momentuan ere aurkeztu zuen bere tesia, ba, izan zan bueno, Gipuzkoako emakumea eta o ekonomia, ba, zera, kapare estamentuaren formakuntzan, 16. mendean, eta hain zuzen ere, ba, okerrez banago, egin omailea familiaren inguruan. Geroztik ere, ba, jarraitu du, ikerketetan jarraitzen du, ere horre Euskal Herriko Unibertsitateko ikerketa talde batian aritzen da, bestein beste ikerlariekin, eta bueno, ba, jarraitzen du gaiarekin. Beraz, gaur aurkeztuko diguna da pixkat horren emaitza, ba, emaitza bizila, ze egunetik egunea, ba, edukin gehiago izaten du ikerketa horrek. Beraz, zer gehiago esan gabe, ba, hitza emango diot, lehenbizi eskertuz, ba, gure gonbitea onartzeagatik, eta espero zagun, ba, bere hitzaldiarekin eta ezagupenekin, ba, zuek disfrutatzea. Eskerrik asko. Kaixo, ongi etorriak eta eskerrik asko ona gerturatzeagatik. Eskerrak eman nahi dizkiot ere Miguel Aranburu historialari elkarteari, ba, hitzaldi hau emateko gonbitea egiteagatik. Eta bueno, gaur aurkeztuko dutena da Aro Berriko Gipuzkoako emakumeei gerturatze bat. Zein izan zen emakumeek bete zuten papera aintzin erregimeneko Gipuzkoar gizartean? Etxea eta familia oinarria zituen gizarte hartan emakumeek betekizun batzuk izan zituzten esparru ezberdinetan. Etxeko andre eta leinu kokide bezala, oinordetza eta ezkontza inguruan, bizitza ekonomikoan. Esparru horietan hartutako lekua faktore ezberdinen baitan egon zen. Familiaren boterea, senarren bazten arteko botere harremanak, aberastasun mailak, erentzia jasotzerakoan jokatutako paperak. Bestalde, erlijio katolikoaren eraginpean, portaera eredu batzuk eta moral bat finkatzen joan ziren emakume haientzat. Emazte eta ama eredugarri izan behar ziren. Ezinbestekoak izan ziren gizartearen funtzionamendurako eta bere egituraketan parte hartu zuten. Emakume haietako bakoitzak bere lekua aurkitu behar izan zuen gizarte hartan, testu inguru aldakor eta maiz bueno, ba, gatazkatxu betzen. Eta nik gaur proposatzen dizuedana da, bueno, pues emakume haiei gerturatzea. Atzean daukaten margolanean dauden emakume haien ganaze, hoiek gipuzkoarrak dira, Foru Aldundian dago kuadro hau. Lehenengo hitzak izango dira azaltzeko pixka bat nolakoa zen 16 eta 18. mende artean Gipuzkoan egon zen gizarte egituraketa. Iruditzen zitzaidan garrantzitsua zela ulertzeko emakume haiek gizarte hartan izan zuten tokia eta bete zituzten funtzioak. Gipuzkoako aintzin erregimeneko gizartea gizarte korporatiboa da. Zer esan nahi du honek? Familiek, etxeek, komunitateek, gremioek egituratzen zutela gizartea. Gizabanakoak, pertsonak, entitate haietako kide ziren. Familia betako bateko aita eta burua, edo semealaba, edo neska memorroia, hiri bildu bateko bizilaguna, parrokia bateko partaide, eta entitate haietako kide ziren neurrian eta haietako bakoitzean betetzen zuten funtzioen eta paperen arabera estatus bat aitortzen zitzaien, betekizu bantzu zituzten, portaera bat espero zen beraien gandik. Neurria handi batean, kidetza haietan zetzan beren izaera soziala eta horrela definitzen zuten beraiek ere beren burua. Aldiz, gizabanakoa edo guk individuo bezala ulertzen deguna eta horri idea horri lotutako ba, askatasun eta eskubide individualen ideia horiek,
ez ziren gizarte horren erreferentzi nagusia. Noski orduan ere historia pertsonek egiten zuten, baina pertsona hoien erreferentzi nagusiak leno aipatu dituten entitate eta korporazio horiek ziren. Eta horrek eragin zuzen-zuzena izan zuen garai hartako emakumezkoen eta gizonezkoen bizitza moduetan. Garai hartako Gipuzkoan oinarrizko gizarte egitura etxea da. Alde batetik etxeak familia eta familia horren ondasuna bat egiten biltzen ditu eta bat egiten ditu. Garaikoentzat familia leinu bada. Iraunarazi behartzen dana, belaunaldiz, belaunaldi, eta arekin batera etxearen ondarea materiala, lurrak, etxea bera, baina baita ere inmateriala, abizena, ospea, komunitatean bakoitzak zeukan tokia. Hori guztia etxearen inguruan egituratzen zen. Gainera etxeak erreprodukziorako eta produkziorako guneak ziren. Garaiko ekonomia neurri handi batean ekonomia domestikoa dalako. Baserriko lanak, baina baita ere artisauena eta baita ere merkataritzaren parte bat behintzat. Familietatik eta familiakoekin egiten ziren eta egituratzen ziren. Horregatik ere etxeak esparru pribatua eta publikoa bat egiten zituen. Garai hartan esparru pribatu eta publikoaren arteko bereizketa ez da guk gaur egun daukaguna. Eta gainera Gipuzkoan eta Gipuzkoako garaiko pentsamendu politikoan etxea kaparearen, hau da, hidalgiaren iturburu eta eskubide politikoen funtsa etxeko jaunen esku dagoelako batez ere komunitatearen gobernua. Honen adierazgarri dira edo, barkatu, ondo entzuten zait? Bai, edo gehiagik gerturatzen ari naiz. Bai, bale. Bale. Ideia horren eredugarri dira 1625ean Juan Arbelaizkoak esandako hitz batzuk. Urte hartan berak proposamen bat luzatu zion probintziari erentzia kontuei lotutakoa. Eta bertan hitz hauekin arrazoitzen zuen zergatik mantendu behar ziren Gipuzkoako etxeak. El intento presente no es otro que poner a vuestra señoría delante de los ojos o por mejor decir traer a la memoria la antigüedad tan antigua de las caserías y solares de sus montañas, que aún los mismos historiadores no les saben dar principio, y la hidalguía y nobleza notoria y valor que tiene Guipúzcoa descendida de ellas. Y así, vuestra señoría, en todo caso debe procurar la conservación de estas caserías y solares antiguos, como joya que no tiene precio ni estimación, como no la puede tener, porque si es así que la honra se prefiere a todas las riquezas, y la honra y gloria ilustre de vuestra señoría consiste en este testimonio y fundamento de estas caserías y solares. Hitz batean esateko, etxea Gipuzkoako estamentu kaparearen ardatza zen, eta etxea eta familiaren inguruan gertatzen eta arautzen zirenak gure gaur egungo esparru pribatua gainditzen zuten. Etxeen estrategiek eta familiako estrategiek, haien goraberek eta beharrak markatu zuten neurri handi batean emakumeen bizitza baita gizonarena ere unean. Etxeak hanbesterainoko garrantzia zuen gizarte batean, etxearekiko emakumeek bete zituzten funtzioak ere oinarrizkoak gertatzen dira emakume haien bizitzak ulertzeko. Zeren eta emakume haiek garrantzi handiko funtzioak bete zituzten etxe haien biziraupen fisiko eta soziala bermatzeko orduan. Funtzio horiek
ezinbestekoak izan ziren Gipuzkoako etxeak eratu, gobernatu eta bizirauteko, azken finean gizarte eredu hori mantentzeko. Ondarearen transmisioari dagokionez, emakumeak gai izan ziren herentzia jasotzeko eta transmititzeko. Gehienek herentzia hori dote moduan jaso zuten ezkontzarako. Baina beste batzuk etxea jaso zuten herentzi gisa, oinordeko izendatu zituzten, eta haien bidez biziraun zuen etxearen instituzioak. Askotan gertatu zen hori. Gipuzkoako ohituraren arabera, gurasoek askatasuna zuten beren seme-alaben artean nahi zutena edo egokia irutzen zitzaiena aukeratzeko oinordeko bezala. Aukeratuak jasoko zituen familiaren ondasun higiezinak, baserria bere lur guztiekin, edo hiribilduan zegoen etxea eta bere lurrak, edo etxea eta tailerra artisauen kasuan. Eta hori horrela zen aberatsentzat eta baita ere hain aberatsak ez zirenentzat ere. Aukeratua bakarra zen eta horrek jasotzen zituen etxea, lurrak, etxearen izena transmititzeko almena, elizan etxeak zituen eserlekua eta hilobia, etxeak komunitatearen aurrean ordezkatzeko bete beharra. Gainontzekoek, gainontzeko seme-alabek dirutan jasotzen zuten beren herentziaren partea, seniparteko edo legitima eta dote moduan. Herentzia sistema honen helburua etxea bere osotasunean mantentzea zen. Begibistakoa denez, diferentzia handiak sortzen zituen anai-arreben artean eta baita tentsio eta gatazkak ere. Herentzien inguruko gatazkek maiz auziak ekartzen zituzten eta auzi hauek kezka konstantea izan ziren gurasoentzat, komunitateentzat eta probintzia berarentzat ere. Esan bezala, gurasoek egokien estimatzen zuten aukera zezaketen eta alaba bat ere aukera zezaketen. Gipuzkoan hori ohikoa izan zen, etxea alaba bati ematea. Baina horrek ez du derrigorrean gizon emakumeen arteko parekotasuna adierazten. Familiek, edo behintzat hori da nik dokumentuetan ikusi dutena, nahiago izaten zituzten gizonezkoak. Gizarte horrek gizonezkoak hobesten zituelako eta haiek izan zutelako etxea, etxearen abizena, komunitatean etxeak zeukan tokia transmititzeko ahalmen handiena. Gertatzen zena zen beti ezintzela seme batei etxea utzi. Eta alabak oinordeko bezala aukeratzea estuki lotua egoten zan hainbat faktoreri. Alabak bakarrik edukitzea, demografia, etxearen egoera ekonomikoa, gertazitekeen alaba baten ezkontzak eta bere senarrak etxe hortara ekarriko zuen diruak edo doteak, etxearen egoera ekonomikoa salbatzeko aukera ematea. Eta probintziak berak ere horrela ikusten zuen kontua, garbi geratzen den bezala urrengo hitzetan. Conviene mucho para la conservación y memoria de las casas solares de Guipúzcoa la observancia de la dicha costumbre, por haberse experimentado que por este medio se ha excusado la enajenación de muchas que, estando adeudadas, se han desempeñado aplicándose por vía de mejora a las hijas, no pudiendo tener los hijos dotes correspondientes para su desempeño. Y en estos casos es cuando de ordinario son mejoradas las hijas, no habiendo motivo de mayor conveniencia que la conservación de las casas cuya memoria se continúa en los varones que entran en ellas por casamiento, con el mismo apellido de las casas, sin menoscabo de su lustre y estimación, mirando solo a que no se enajene y extrañen, que es lo que se debe sentir, a cuyo reparo mira la dicha costumbre. Hau da, azken finean, etxearen beharrak markatzen zuen aukeraketa hori. Eta gainera, hitzauek adierazten dute, etxe horien memoria gizonezkoen bitartez mantentzen zela. Oinordekoak alde batera utzita, emakumeek kasu gehienetan dote moduan jaso zuten bere partea herentzian. Dotea ezkontzarako jasotzen zituzten ondasunek osatzen zuten. Diru kopuru bat izaten zen,
eta gainera ajuar bezala ezagutu dena, oheak, etxeko arropa, kaltzariak, jantziak. Askotan, dotearekin jasotako dirua eta ondasunak izaten ziren, etxeko erentzian jasotzen zuten parte bakarra. Doteen kantitateak oso ezberdinak ziren, diferentzia nabarmenak baitzeuden etxeen aberastasunaren arabera. Baina nolabait, ezkontzarako emandako ondasun horiek egokiak behartzuten izan. Ezkontza hortan inplikaturik zeuden etxeen estatusa agerian utzi behartzutelako. Bi etxeen arteko ezkontza batean doteak bien estatus hori eta bien aberastasunak agerian utzi behar zituzten. Doteak guztiz loturik zeuden ezkontza bakoitzaren negoziazioekin eta horregatik etzen arraroa aizpen artean diferentzia egotea jasotako diru kopuruan. Dotea emakumearen ondasun nahi izaten zen, seme alabei pasa arte, naiz eta gehienetan senarrak eta haren familiak kudeatzen zuten. Ezkontza kontratu askotan esaten da zuzenean senarraren gurasoei emango zaiela dote hori. Diru sarrera horiek oso garrantzitsuak izaten ziren jasotzen zituen etxearentzat zorrak kitatzeko, beste seme alaben legitimak eta doteak ordaintzeko. Ezkontza kontratu askotan zehazten da, emazte gaiaren doteari emango zaion erabilera. Dotea etxeko andrearen autoritatearen parte bat zen, eta diru horrek bere senarraren familiarentzat zuen garrantziaren arabera, senarremazten arteko botere harremanetan ere eregina izan zezakeen. Horregatik, dote garrantzitsuegi bat jasotzen zuen emaztea arriskutsuak gertazitekeen senarrarentzat. Europa osoko literaturan aurki ditzakegu senarremazten arteko diferentzia nabarmenegien kontrako idatziak. Eta diferentzia horietako bat ekonomikoa zen. Zergatik hau, ba, emaztea beratxe bat eta gizon pobreago baten ezkontzak irauli egin zezakelako, ezkontiden arteko botere harremanen zentzu naturala, eta zentzu natural horrek noski boterea senarrari ematen zion. Erentziarekiko egoera edo zein izanik ere, emakumeek ezkontza zuten funtzio nagusi. Baina, ze zentzu zuen ezkontzak Gipuzkoako aintzina regimeneko gizartean? Irakurriko dut ezkontza kontratu batean irakurriko ditut ezkontza kontratu batean jasotako hitz batzuk. Por cuanto los matrimonios que se ajustan entre personas ilustres y calificadas proceden con la bendición de Dios, descendientes que lleven adelante y crecienten el nombre ilustre de las familias, con memorables hechos en servicio de ambas majestades, divina y humana, y conveniencia pública y universal de las provincias y reinos. Hori esaten zen Francisco Nicolalde Zabaleta eta Gabriela Josefa Iurramendi idiak ezen ezkontza kontratuan. Francisco eta Gabriela ez ziren etxe arruntetako kideak, baina nire iruditzen zaitzauek ondo islatzen dutela ezkontzaren dimentsio publikoa. Ze orain ez bezala, ezkontza etzen pribatutasunaren esferan soilik jokatzen zen afera bat. Implikazio publiko nabarmenak zituen kontu bat zen. Noski, etzen berdin, etxe aberats bateko semearen ezkontza edo maizter batzuen artekoa. Baina guztiontzat ezkontza bikote baten lotura baina askoz ere gehiago zen. Etxe eta auzokideen arteko aliantza bezala bizitzen zen, eta gizarte hartako harreman garrantzitsuenak, ahaidetasunezkoak, haren bidez sortu eta berresten ziren. Etxearen transmisioarekin eta erentziarekin lotuta zegoenez, inplikazio ekonomiko erabatekoa zuen familiarentzat. Familiak zorrak hartzen zituzten seme-alabak ezkontu alizateko. Gainera, ezkontetan etxearen estatusa agerian jarri beharra zegoen eta ondorioz,
emaila bereko ezkontide bat bilatu behar zen. Ezkontzak negoziatu egiten ziren, auzokide, lagun eta ahaideen laguntzarekin. Eta gurasoek bere kontrolpean mantendu nahi izan zituzten. Ezkontzen gaineko erabakimena, haiena zen, eta desobedientzia zigortu egiten zen, herentziaren galerarekin. Horrek esan nahi du, emakumezkoek, ez zutela guk guztiz normaltzat jotzen dugun askatasuna bikotekidea aukeratzeko orduan. Segurazki gurasoek ere kontuan eukiko zuten seme-alaba bakoitzaren naia edo gustokoa, baina erabaki, ba, beraiek erabakitzen zuten. Hori gurasoei zegokien. Eta gehienetan gurasoen nahiarekin bat egiten ziren ezkontzak, baina ez beti. Batzuetan, bikoteek gurasoen kontrolpetik ateratzeko estrategiak bilatzen zituzten. Eta estrategia horietako bat zen bahiketarena, raptoena. Bikoteak adostuta, emakumea bere familiaren kontrolpetik ateratzen zuten, eta gehienetan ezkontza sekretu baten bitartez batzen ziren. Ezkontza sekretua zen, apaiz baten aurrean, baina familiaren baimen eta ezagupenarik gabe egiten zana, eta proklamak eta beste rito batzuk gabe gauzatzen zana. Hori izan zen adibidez Isabel Lobianokoaren kasua, 16. mende bukaeran. Iriakestar batek bahitu egin zuen Isabel, bere familiaren herrira eraman zuen eta han ezkondu egin ziren. Isabelen familia ama buru zuela bikotearen bila atera zen ezkontza aurrera eman zedin, eta bueno, ezkontza honek sortutako istilua probintziako juntetaraino iritsi zen, eta familia boteretsuak zirenez baita gortera ere. Baina bueno, azkenean Isabelen familiak onartu egin behar izan zuen. Beste kasu batzuetan ordea, gurasoen kontra ekiteak ondorioak izan zituen. Juan Pérez Idiakez Lilik alaba honela zigortu zuen ezkontza klandestinoa egin izanagatik. Jo, el dicho Juan Pérez Idiakez, su padre, la desheredo a la dicha domenja, mi hija, de todos mis bienes presentes y futuros, e derecho de sucesión de legítimas, suplimiento de ella e de dote e alimentos, e de todos otros cualquier derechos, por razón que la dicha domenja, mi hija, contra mi voluntad, hubo contraído y consumido clandestino matrimonio con Domingo de Milivia de Barrenechea, vecino de la villa de Cestona. Bistakoa da, ezkontza oso garrantzitsua zela familientzat. Baina baita ere emakumeentzat. Eta hau horrela izateko arrazoietako bat, hau da. Ezkontzak komunitatearen aurrean estatus bat ematen ziren emakume hauei. Etxeko andre eta amarena. Ezkontzaren bitartez, emakumeak etxeko andre bihurtzen ziren. Eta kaparean estamentuan edo hidalgoen estamentuan, anderearen azen emakumeek lortz ezaketen estatus gorena eta gainea proiektzio publikoa zuen estatusa zen. Etxeak instituzio gisa zuen proiektzio publikoa dela eta estatus horrek leku bat ematen zion emakumeari komunitatean. Senarremazteengan baizetzan etxearen ordezkaritza edo representazioa. Eta etxeko andre izateak etxeak gobernatzeko eskumena zekarren. Eta eskumen hori hainbat alorretan islatu zen, ondarearen kudeaketan, seme-alaben gaineko autoritatearen gauzatzean, eta bar. Gipuzkoako etxeek jaunak eta andereak izan zituzten. Ezkontideak izan baitziren giltzarri etxearen egituran. Etxeko andreari estatus propioa aitortu zitzaion, baina aitortza horrek zerrikusia zuen batez ere etxearen funtzionamenduarekin eta ez hainbeste emakumeak gizabanako bezala zituen eskubide edo estimuarekin. Edozen kasutan, etxeko andreari botere bat aitortzen zitzaion etxeko jaunarenaren osagarri zena. Horrek esan nahi du, etxea gobernatzeko gai zirela, eta etxea gobernatzea zen familikoak gobernatzea, ezkontzak, herentziak erabakitzea,
etxeko ondarea kudeatzea eta handitzea, familia simbolikoki ordezkatzea. Etxeko ondareak toki propioa zuen familiako hildakoei zor zitzaizkien zaintza eta erritualetan. Berari zegokion, elizan ogi eta argizariaren eskaintza egitea, eta etxeko hilobian jartzea edo esertzea. Seme alaben eta neskame morroien gain agintea zuten. Ohikoa zen etxeko jaun andereak bikotea. Agertzea etxearen etorkizunerako importanteenak ziren erabakietan, ezkontzak, salerosketak, zorrak hartzeak. Alargutzen zirenean eta batez ere seme alaba adin txikikoak bazituzten, ageriagokoa egiten zen emakume hauek betetzen zuten papera. Noski alargun guztien egoera etzen berdina. Alargun pobreak segurazki egoera oso larriak biziko zituzten. Etzan berdina ere alargun geratzea seme alaba helduak izan da. Kasu horietan, emakume hori geratuko zen etxea jaso zuen seme edo alabarekin bizitzen. Baina kontua da, beste kasu askotan, alargun hauen gain geratu zala etxearen gobernua. Oso ohikoa zen, senarrak beren testamentuetan, emazteari ustea seme alaben gaineko zaintza juridikoa. Patria potestat deitzen dana berez aitari bakarrikan zegokion. Beraz, testamentuan esan egiten zuten tutela hori emazteari usten ziotela. Eta horrekin batera joaten zan ondarea kudeatzeko ahalmena. Horregatik alargunak geratzen direnean ikusten ditugu gehien emakume hauek dokumentazioan. Orduan agertzen dira batez ere. Ezkontza kontratuetan, baina baita ere auzietan. Maizterrekin kontratuak egiten, zorrak itatzen. Hala ere, etxeko andreak eta etxeko jaunak ez zuten garrantzi berbera izan. Familian botere iturri nagusia aita izan zen etxeko jauna. Aita eta etxeko jaun horren figura gainera bazuen esanahi politikorik ere. Gurean, Europako beste leku batzuetan bezala, pater familias bezala ezagutu den figura zegoen, botere harremanak irudikatzeko eta ulertzeko molde eta diskurtsoen atzean. Erregea bera ere, aita bat zen bere mendekoentzat. Oinarrizko botere harremanak aita jaun baten eta bere mendekoen artean ematen zirenak ziren gizarte hartan eta haietan islatzen ziren gainontzekoak. Eta mendekoen artean emaztea ere bazegoen, seme alaba eta gainontzeko partaideek bezala ez bazen ere. Horren ondoriotako bat zen adibidez pentsatzea, bere etxea oberen gobernatzen zuten etxeko jaunek ahalmen berezia zutela komunitatea ere gobernatzeko, eta hori Gipuzkoako etxe boteretsuek bere alde erabili zuten. Eta beste ondorio bat honakoa izan zen. Etxeko anderearen figurak ez zuen pisu politiko hori izan, ez zuen esanahi politiko hori izan, eta emakumeak hiribilduetako gobernutik kanpo geratu ziren. Ez zeuden kontzejuetan. Bestalde, legeak zioena zegoen. Aintzin erregimeneko emakume ezkonduak legeari zegokionean, senarraren autoritatearen pean zeuden. Zuzenbideak hala ezartzen zuen. Ezkondutako emakumezkoa adin txikikoa zen legearen aurrean. Senarraren baimena behar zuen edozein kontratu eta notario aurreko idatzi emateko. Bere dotearen jabetza mantentzen bazuen ere,
eta ezkontzaren zehar sortzen ziren ondasunaren erdia berea bazen ere, ze orduan gehienak gananziales edo ezagututa da bezala erregimen hortan ezkontzen ziren, senarrari zegokion ondare horren administrazioa. Hori zan legeak esaten zuena. Errealitatean, emakume haietako bakoitzak bere tokia aurkitu behar izan zuen etxeko andre gisa, eta senarremazteen arteko botere harremanak aldakorrak izan ziren, beti ere ba, etxearen behar eta egoerari estuki lotuak, ezkontide bakoitzaren familiaren aberastasun eta botereekin lotuak ere. Kontuan hartu beharrekoak izaten ziren ere ezkontzarakoan arautzen zen elkarbizitza modua. Normalean ezkonberriak ezkontzarekin batera jasotzen zuten etxera bizitzera joaten ziren eta etxea jasotzen zuen ezkontidearen guraso eta anaiarrabekin konpartitu behar izaten zuten eguneroko bizitza. Etzen berdina izaten emakumeak jaso bazuen etxea edo hura bere senarraren eta haren gurasoen etxera ezkontzen bazen. Askotan, elkarbizitza eredu honek tentsioak eta gatazkak sortzen zituen. Ezkontza kontratu guztietan jasotzen da, senarremazte berriak eta etxeko jaun andere zaharrekin gaizki konpondu ezkero, ba, nola partitu eta nola gozatu behar diren etxea eta lurrak eta bar. Horrek esan nahi du, ba, etzala ezoikoa gaizki konpontzea. Eta azkenekoz, ba, bueno, senarremazteek bikote bezala zuten harremana ere hortzegoen. Harreman sentimental hauei buruzko informazioa urria da, honik behintzat ez dut gehiegi ikusi. Baina, bueno, ba, pentsa dezakegu bikote batzuk besteak baino nobe funtzionatuko zutela gaur egun bezala. Baina badakigu batzuetan elkarbizitza jasangaitza bihurtzen zela. Eta orduan, Elizaren aurrera eramaten zen auzia. Zeren, bueno, ezkontza bizitza guztirako zen, Elizak ez zuen dibortziorik onartzen, baina batzuetan onartzen zuen elkarbizitzaren etetea. Kasu gehienetan emaztea zen senarra salatzen zuena, eta kasu gehienetan ere, biolentzia izaten zen banaketa eskatzeko arrazoi nagusia. Hori izan zen, adibidez, Maria Josefa Bazkardo eta Juan Antzizuren kasua. 18. mendean, Andoainen bizitu zen bikote hau, eta Iruñako apezpikuaren aurrean jarritako auzian, Maria Josefa saiatu zen frogatzen Juanek tratu txarrak ematen zizkiola. Lekuko guztiek azpimarratu zuten, Juanek ez zuela Maria Josefa jotzeko arrazoirik. Emakume ona baitzen, bere lanarekin betetzen zuena, eta senarrari behar bezala kasu egiten ziona. Dudari gabe lekukoak Maria Josefaren aldekoak ziren, baina esandakoagatik uler daiteke motiborik emanez gero, bagian senarrak jozezakela. Elizak bikotearen banaketa elkarbizitzaren etetea onartu zuen, baina ez noski dibortzioa. Emakume ezkongabeak. Ezkontza zaratago zertzegoen emakumeentzat. Ba, ez asko. Eta kontua da Gipuzkoan aintzina erregimenean ezkongabeen proportzioa handia izan zela. Ezkontzeak kostu bat zuen, dotea eman behar zen. Ezkontza etxearen biziraupenarekin loturik zegoen, estatus paretsukoekin egin beharra zegoen. Guzti horren ondorioa zen etxe askotan, seme-alaba guztiak ezin zirela ezkondu. Eta ezkongabeen proportzio altua, seme-alaba ez legitimoen proportzio altuarekin bat zetorren gainera. Eta kasu hauetan emakumeak izaten ziren parterik kaltetuena. Honekin loterik zegoen gainera, ezkontzaren inguruan ohikoak ziren usadioak, ba, gerora Elizaren egitekoaren ondorioz aldatuz joan zirenak, Gipuzkoan eta garai hartako gizarte askotan, ezkontza erabakitzen zenean eta gurasoen onespena jaso ezkero, komunitatearen aurrean ezkontza hori egina zegoen.
hori horrela zen oraindik 16. mendean behintzat. Horrek esan nahi du, kasu batzutan, Elizaren aurrean ezkondu aurretik hasten zela, bikotearen elkarbizitza eta noski sexu harremanak ere. Gurasoen akordioarekin eginez gero praktika honek ez zuen, behintzat aro berriaren hasieran, aparteko problemarik sortzen gero bikoteak ezkondu egiten baitziren. Baina ezkont hitzaren edo ezkontzeko hitza ematearen inguruan ere sortzen ziren arazoak. Batzutan nahikoa izaten zen ezkontzeko hitza ematea, san bezala, harremanak hasteko. Eta batzuetan gertatzen zen gerora gizonezkoak hitza hausten zuela. Kasu horietan, emakume horiek birjintasuna galtzen zuten eta balioa galtzen zuten ezkontza merkatuan. Aukera gutxiago zituzten ezkontzeko edo ezkontza okerragoak egin behar zituzten. Horregatik, auzitegietara jotzen zuten, konpentsazio ekonomiko baten eske, beren aukerak hobetzeko. Zen ezkontzatik kanpo, emakumezkoentzat aukera ohoragarrienak eta nolabaiteko estatus bat ere ematen zietenak erlijioari lotutakoak ziren, moja edo serora izatea. Familia beratzen alaba ezkongabeak moja sartzen ziren eta horren lekuko dira Gipuzkoan 16. mende ezkeroztik sortutako komentuak. Familia hauek fundatu zituzten bere alabak eta senideak hor gordetzeko. Hain zuzen ere, eta batez ere kontrarreformaren eraginaren ondorioz, monja sartzea bihurtu zen irtenbide ohoragarri bakarra familia hauetako emakumeentzat ezkondu ezin zutenean. Monja sartzeko ere dotea behar izaten zen, baina dote hau ezkontzeko behar zena baino txikiago izaten zen. Beraz, kostu gutxiago zeukan familientzat. Ezkondu ezin zuten alabak komentuetara bideratzea. Bokazioz eta bokazio hori gabe ere, emakume batzuk komentuetan bukatu zuten. Zerorak beste figura bat ziren. Zerorek eliza edo ermita baten zaintza izaten zuten bere gain, eta elizako erritoetan emakumezkoei zegozkien erritual batzuetan parte hartze berezia izaten zuten. Zerora izateko ere dotea jarri beharra zegoen. Baina moja sartzeko, baina txikiagoa izaten zen, zerora izateko eskatzen zen dotea. Zerorak ez ziren mojak, ez ziren kongregazio bateko kideak, baina bizitza erlijioso aukeratzen zuten. Ezin ziren ezkondu eta teorian behintzat moral aldetik eredugarri izan behar zuten. Hobek izan ziren pixka bat emakumeek familietan edo bete zituzten paperak eta haien estatusak. Orain gerturatu nahi konuke bizitza ekonomikoan izan zuten parte hartzera. Azaltzen hasi aurretik zer lan egin zuten emakume haiek, gauza pare bat argitu nahi nituzke aintzina regimeneko ekonomiari buruz, zeren, lehenu esan dut ere, neurri handi batean ekonomia hau domestikoa da. Zer esan nahi du honek, produkzioaren parte handi bat etxean eta etxekoen lanarekin egiten dela. Nekazarien kasuan hori garbi ikus daiteke baserrian eta etxekoen lanarekin produzitzen dira familiak elikatzeko behar dituen produktuak eta merkatuan saltzera eramango direnak edo errentak ordaintzeko erabiliko direnak. Garia, artoa beranduago, esnea, aragia, frutuak, sagardoa. Beste produktu batzuk ere, oialak egiteko erabiltzen zen lioa kasu, etxeko lurretan ekoizten dira. Artisauen kasuan ere, lantokia etxeari loturik dago kasu askotan, eta senideak aritzen dira bertan lanean, jabea, semeak eta morroiak edo ofizioa ikasten ari diren gazteak. Merkataritzaren munduan ere badakigu senitartekoen arteko harremanak ezinbestekoak izan zirela komertzio konpainiak antolatzeko orduan, merkantziak Sevilla eta Ameriketara bidali eta han saltzeko. Beraz, neurri handi batean garaiko ekonomia ere etxearen inguruan antolatzen zen eta
familiaren interes ekonomikoen baitan egiten zen. Iruditzen zitzaidan importantea zela hau aipatzea, zeren bueno, emakume hauen aktibitate ekonomikoa ere ba testu inguru hortan ulertu behar da. Umez arduratzeaz gain, Gipuzkoako aintzina regimeneko emakumeak parte hartze aktiboa izan zuten probintziaren bizitza ekonomikoan. Dokumentuetan oso normala da emakumeak tratuan aurkitzea. Baina, bueno, oraindik asko geratzen da ikertzeko eta ezagutzeko zenbatekoa izan zen emakumeen lanaren importantzia familiaren mantenuan. Larramendik bere koreografia de Gipuzkoan horrela jasotzen zuen emakumeen zeregina. ¿Y qué hacen a todo esto las mujeres? En las caserías, ayudar varonilmente a sus maridos, cavando, layando, sembrando y todas las demás faenas, y aún conduciendo carros cargados como boyerizas. En los pueblos, sembrando linos por sí mismas y prosiguiendo tantos trabajos como son necesarios hasta reducirlos a copos. Entran luego unas a hilanderas, otras a tejedoras, y se conoce su destreza en las riquísimas beatillas que salen de Gipuzkoa. Y como los peines del telar fuesen más anchos, no hay lienzos mejores ni más estimables, y por su sanidad para los cuerpos. Hacen calcetas finísimas y muy ricas y se envían a Madrid, Cádiz, Caracas y otras partes de Indias. Otro gran número están sirviendo de criadas, ya mayores, ya menores. Otras muchísimas son jornaleras en el tiempo de cosechas del trigo y de su trillamiento en las eras, del maíz en recogerlo y llevarlo a las casas. Y luego el maíz achuriqueta, limpiando las mazorcas de las hojas que las cubren, dejándolas dos solamente para atarlas unas con otras, hasta 8 o 10, y colgarlas al aire en alzurrunes, que son varapalos largos y fuertes. Lo mismo se emplean cuando llega la cosecha de la manzana, recogiéndola en cobanillos con quisquillas, que son unos palitos como de una vara, y tienen un gancho en la punta. Hacen sus pillas para el dueño y para el diezmo. Llévanlas los hombres en carros, pero mujeres son las que ayudan a descargarlas y las que llevan la manzana en cestas a los lagares y sacan después la sidra muchos días. Y de esta suerte se dan también en la marina, en la cosecha del chacolín. Emakumezkoen gehiengoentzat lana eguneroko errealitatea izan zen. Nekazaritzari loturiko lanak eta neskameak aipatzen ditu batez ere Larramendik, baina baita zuzen-zuzenean nekazaritza ez ziren beste esparru batzuk ere, lioaren inguruko lana adibidez. Produkzio horrek badirudi emakumeen lanean zuela oinarria, beraiek baitziren lioa lantzen zutenak, oial bihurtu arte eta gero oial horiekin jazteko eta etxerako arropak egiten zituztenak. Emakumeak ageri dira ere beste aktibitate batzuetan, adibidez, burdinaren merkataritzan edo ontzigintzan, biak garrantzi handikoak Gipuzkoako ekonomiarentzat eta probintziako familia boteretsu askoren aberastasunaren oinarri. Hain justu, familiaren jardun ekonomikoaren barruan kokatu behar dugu emakume hauen parte hartzea negozio horietan. Gehienetan, beren senarrekin batera eta askotan bere izenean, haiek kanpoan zeudenean, Sevillan adibidez, burdina ara esportatzen baitzen, eta negozioari jarraipena emanez alargun geratzen zirenean. Hori izan zen adibidez Maria Martin Irizarren kasua. Maria Errenterian bizi zen, badakigu familiak barku bat zuela eta Maria Martinen senarrak gobernatzen zuela. Seguruenik, merkantziak eramaten egiten zuen lan, eta emazteari bidaltzen zizkion etekinak. 1540 inguruan, Maria Martinen alarguna da. Baina komertzioan jarraitzen du. 300 kintal burdin ditu Errenteriako lonjan eta bere anaiak Genovan saldu du familiaren ontzia. Beste adibide bat Marina López Maliakoak ematen digu. Emakume hau Bergaran bizitu zen 16. mendearen lehen erdialdean, bere aita eta izeba osabak, bere aitona eta bere senarra burdinarekin negozioak egiten arituak ziren. Debakoaren aranean burdina eta burdinezko tresnak erosi, eta Andaluziara eramaten zituzten ansaltzeko. Marinak ere parte hartu zuen komertzio hontan. Lehenik, bere senarraren alboan eta bere baimenarekin, Bergaran burdina erosten eta Andaluziara bidaltzen, senarra antzegoen, eta alargundu ondoren, ba, zuzenean edo bitartekoen bidez, interes komertzial horiek mantentzen. Bizitza ekonomikoaren beste alderdi garrantzitsu bat izan zen ondarearen kudeaketarekin zerrikusia zuena.
etxearen ondarea mantendu eta albazen handitu egin behartzen. Eta aberatsakoak ziren etxeen kasuan horrek esan nahi zuen lurrak eta etxeak alokatzea, dirua beste batzuei uztea, lur berriak erostea, eta kontu guzti horietan ere emakumeak aurki ditzakegu. Alokairu kontratuak ematen, lurrak saltzen eta erosten, zorrak obratzen, dirua uzten. Gainera, probintziako etxe aberatsenetan ondare domestiko horren kudeaketak barne hartzezaken adibidez Gaztelan edo Sevillan kobratzen ziren errentak erreklamatzea. Kudeak eta hontan ere emakumea hauen papera bereziki agerikoa egiten zen alargun geratzen zirenean. Bukatzeko gerturatu nahiko nuke emakume hauen inguruan sortu zen diskurtsora eta eratu ziren irudietara. Zein izan zen emakume hauen inguruko diskurtsoa, ze balore izan behar zituzten, ze eredu eman zitzaien. 16. mendean, Esteban Garibaikoak, Felipe Bigarrenaren kronista izango zenak, hitz hauek esaten zituen bere ama zenari buruz. Fue de mucha religión e imitadora de así sus virtudes como de las de su marido, no solo durante su matrimonio, mas también en su viudez, que en los 30 años últimos de su vida jamás en tiempo de salud comió carne en ningún miércoles, ni dejó de ayunar ningún viernes, en memoria de la pasión de Cristo nuestro Señor y en remisión de sus culpas y pecados, sin los demás ayunos de precepto. Fue caritativa, limosnera, abstinentísima y tan devota de las ánimas del purgatorio que en su casa poco más pan era el que comían los vivos que el que se ofrecía en la iglesia por ellas. Fue muy deuda de sus deudos y de gran memoria en las cosas de sus pasados y de los de su marido. Amasigarren mendean ere, bizitu zen Isabel Ondarza. Bere koinatuarekin auzi bat izan zuen bere iloben zaintza zela eta. Orduan, auzi honen inguruan, bere familiako aide eta lagunek lekuko bezala aurkeztutakoak zera esaten zuten Isabelei buruz. Probintziako andere printzipalenetakoa da, balio handikoa, porque en su casa hay mucha honestidad, honra, autoridad y recogimiento. Ezaugarri guzti horiek, edo ezaugarri guzti horiengatik, Isabel emakume egokia zen bere iloben eziketa bere kargu hartzeko. 17. mende hasieran Lope Martinez Izastikoak apenas aipatzen du emakumerik bere konpendio historialean. Gizonezkoak asko aipatzen ditu, baina emakume bakarrak du toki propioa edo berezia, kapitulo propio bat bere lanean, Maria Lezokoak, bere aidea izandakoa, eta Ingalaterrako Enrique VIII-aren lehen emaztea izandako Katalina Gaztelakoaren dama. Beren meritu nagusia erregina katolikoaren zerbitzura egon izana. Mende horren bukaeran, 17. mende bukaeran, foruak jasotzen dituen dokumentuak hau esango du Gipuzkoako emakumeei buruz. Las mujeres comúnmente profesan mucha virtud, asistida de una piadosa suma de caridad, sin afectación ni melindres, natural propiedad de su sexo. Usan de más llaneza que en otras partes, pero acompañada de la integridad debida a su obligación y apoyada de muy honesto decoro. Jamás se rindieron a los halagos de la ociosidad. Todas se ocupan en decentes continuadas tareas, sirviéndose de las horas diurnas y nocturnas para emplearlas, bien en el gobierno de sus familias y casas, en hilar sutiles materiales de lino, en labrar primores y en otros diversos ejercicios, consonos al estado, calidad y al porte de cada una, sin que la más acomodada y rica quiera eximirse de semejantes ocupaciones. El traje es modesto y decente, medio, entre las profanidades de las cortes y rusticidad de las aldeas. Su trato honesto, afable, cariñoso con cordura. Su valor en las ocasiones de fuertes amazonas. Sitiadas en Fuenterrabía, obraron como velonas, maravillas en la defensa de la plaza, asistencia de los presidiarios, curación de los enfermos y en todo lo que pudo ser conveniente su aplicación al trabajo.
verdaderas sucesoras de los célebres cántabros e hijas legítimas de los valerosos guipuzcoanos, que en todas las edades han plantado en el Templo de la Fama victoriosos trofeos de los enemigos de la Corona de España. Itzaue guztiek, Garibaik esandakoak, Isabel de Ondarzari buruz esandakoak, foruetan jasotakoak, ez digute emakumei buruz bakarrikan hitz egiten, gizartea eta mundua ulertzeko modu bati buruz ere hitz egiten digute. Eta bereziki Gipuzkoako eliteek beren emakumeen inguruan sortutako diskurtsoari buruz hitz egiten digute. Garibai, Izasti eta Isabel Ondarzaren aideak probintziako etxe aberatzen eta boteretsuenetan sortzen ari den emakume ereduari buruz ari zaizkigu. Beren etxe eta leinuen interesei lotuak, garaiko erlijioaren eskakizunak betetzen zituztenak, ohorea gordetzen zutenak, eta garaian hartan gaztelaniaz recogimiento hitzarekin laburbiltzen zen jokaera molde eta moral bat jarraitzen zutenak. Hain justu erlijioa moral katolikoaren exigentziak ageri dira emakumeen irudi hauen atzean. Eta irudi honek bat egiten du neurri batean behintzat garaiko diskurtso erlijiosoarekin. Erlijioak bere biziko garrantzia zuen gizon emakume hauen bizitzan, erreferentzia nagusienetakoa zen katolikotzat jotzen baitzuten beren burua. Eta Elizak beti izan zuen emakumearekiko diskurtso negatiboa. Emakumea bizitzaren alde materialari lotzen zitzaion, sexu desordenatuari, gizonezkoentzat arrisku bihurtuz. Emakumearen natura bera ere osatu gabekotzat jotzen zen, gizonezko osatu gabe bat izango balitz bezala. Gizonezkoa eta gizonezkoei lotutako baloreak ziren gauzen neurri. Izan ere, emakume ona izateko gizonezkoen bertuteak izan behar zituen emakume horrek. Larramendik esaten duenean ayudan baronilmente a sus maridos. Edo foruek aipatzen dutenean emakumeek Gipuzkoan beste lekuetan ez bezala afektazio eta melindrerik gabe jokatzen dutela, azken finean, gizonen erreferentzio hori dute atzean. Gainera, Trentoko kontrarreformaren ondoren, zenbait moralistek programa bat garatu zuten emakumeen bizitza arautzeko eta batez ere senarremazteen arteko harremanak arautzeko. Moralista hauen ustez, senarremazteak elkar maitatu behar zuten. Baina emaztearen kasuan, maitasun hori obedientziarekin batera zihoan. Senarra zen emaztearengan agintea zuena. Emakume hauek jaso behar zuten hezkuntza funtsean erlijiosoa izan behar zuen. Gero beraiek izango ziren eta seme-alabei hori transmititzeko arduradun. Emakumeek ez zuten senarraren gaineko aginterik ez eta hauen jokabide okerrak zuzentzeko ere, baina hori horrela izan da ere, emazteak ziren familia osoaren jokabide moralaren erantzule. Beraien azen karga eta erantzunkizuna. Bere gain zegoen familiaren ohorea eta ohore hori gorde egin behar zuten. Kalera gutxiatera behar ziren, ez zuten beren burua gehiagi adornatu behar, lanean aritu behar ziren, alfertasuna arriskutsua baitzen etxeak eta familiak gobernatzen. Lanaren kontu hau asko azpimarratzen zuten, eta emakumea beratxeei ere exigitzen zieten. Programa hau noski etzen inposatu besterik gabe, oztopo askorekin egin zuen topo, emakume gehienentzat kalera ez ateratzeko kontu hori bete ezinezkoa zen, lana egin behar zutelako. Eta beste aldetik, aberatzen aldetik, familioietako emakumeek adibidez argi eta garbi utzi nahi izaten zuten jazkeraren bitartez, beren estatus soziala eta ekonomikoa. Eta, seksu harremanen kontuetan ere, usadio zarrak denbora desienten mantendu ziren. Baina egia da, pixkanaka, diskurtso hau barneratzen joan zirela, agian lehenago etxea beratxenen artean. Eta nolabait, ura izan zala erreferentea. Bukatu dut, espero dut, interesgarria gertatuko zitzaizuela, eta edozen galdera egin ibadezute, Bueno, oain irikiko dugu hori galderen denbora, nahi badezute galderera horik egin edo, ongi etorri izango da.
Ni pixkate, zera, izotza moztekota. Aipatu dituzu gehien bat ez, Kaparen familiko emakumeak. Badago aukerarik edo badago ikerketarik jende xumearen inguruan edo? Badakite, bueno, Gipuzkoan ez, suposatzen da hemen jaiotzeagatik bakarrik ja Kapareak zirela. Baina ez dakit, ezberdintasun nabariak daude, ez? Horre adibidez, ba ez dakit, famatuak dira Pasaiko batelerak eta holako bai. Kontu gordon ez dakit. Ba, egia esan, bueno, nik hain justu batez ere lan egin dut famili boteretsuen emakumeak aztertzen. Eta egia da ere, ba, garai hartako Gipuzkoan teorikoki behintzat denak, ba, hidalgoak edo zirela, baina dudarik gabe egon behar zuen nahi eta nahi ez. Biztanlegoaren parte bat kanpo edo geratzen zena. Nik ez dut ezagutzen ikerketa bla, sakonik, baina egia da aipatzen direla emakume batzuk, mujeres libres edo deitzen zirenak, ba, ezkongabeak, askotan seme alaba ez legitimoekin, ba nolabait solte edo bueno, esan nahi dut familia eta etxe batetik kanpo edo ba bizitzen zirenak ba bere lanarekin mantenduz, baina ez da nik behintzat ez dut askorik ezagutzen gero ba, emakume hauen eguneroko bizitzari buruz nola lortzen zuten ekonomikoki mantentzea, ze arazo zituzten, nolako estimua zitzaien gizarte hartan, ze konsiderazio zeukaten, ze gertatzen zitzaien beren seme alabei. Hori izan daiteke egia esan ba, ikertzeko gauza interesgarri bat. Kapare eta etxea eta familiaren egituretatik kanpo edo geratzen ziren emakumezkoena eta gizonezkoena ere. Ze hori ere oraindik ez dago oso ikertua. Eta adibidez, prostituzioaren kontua eta ze suposatzen da claro, emakumeak nolabait eraman behar duela, ez? Hildo bat hor aipatu duzun irudiaren arabera, baina ez dakit hortik abiatuta suposatzen da prostituzioa etxe hola, ez? Lurralde hauetan, baina gero benetan baltzeon, ze claro, hemen adibidez Hondarribian, Donostian bazeuden soldaduak. Orduan, beti soldaduak dauden ingurun, beti, ez? Horre olako kontuak egoten dira. Ba, nik ez dut gehiegi ezagutzen kontua, baina jokatuko nuke, vamos, esango nuke egon zala eta segurazki hori agertuko da. Ba, nik aztertu ez dituzten beste pleito mota batzutan, zen nik batez ere lan egin dut herentziari buruzko pleitoekin eta etxearen inguruko pleitoekin, eta pleito horiek batez ere dira zibilak, baina gero daude beste pleito batzuk dira kriminalak, eta segurazki horiek aztertu ezkero aterako zaizkigu ba, bueno, beste pertsonai horiek. Nik hitz egin dutenean irudiari buruz hitz egin dut ereduari buruz. Eredu hori neurri batean betetzen zen. Baina neurri batean ba gero errealitatea zena ez zuten guztiz betetzen. Etxearen eta familiaren eta kaparetasunaren estrukturan zeudenak segurazki beste batzuk ba askoz gutxiago. Gehore aipatu duzu hori banaketa gertatzen direla, dibortzioa ez dago lan hartuta. Kasu hortan, normalean Eliza sartuko zen tartian, noski? Bai, Elizaren aurrean ematen zian. Hoi da.
Elizak beti ematen zion zea arrazoia gizonezkoei? Ez, nik hemen aipatu duten kasuan emazteari ematen diote arrazoia. Gainea, kasu hortan, etxea emaztearen azan. Ze emaztea azan oinordeko. Eta banaketa egiten danean, elkarri bizitzaren etete hori edo baimentzen danean, bakoitzari dagozkio bereak diren ondasunak. Eta ni irutzen zait, kasu hortan, emakumea dela bere etxearekin geratzen dena. Gertatzen dana da, claro, puntu hortaraino iritsi arte, auzia jarri, horrek kostu bat zeukan, bueno, zenet, hortara iritsi arte, segurazki prozesu luze bat egongo zen, etzana erretxa izango, baina ba, nik aipatu dudan kasuan, bueno, nonbait oso nabarmena zen, tratu txarroien kontua, eta Elizak arrazoia eman zion, eta beste kasu batzuetan ere bai, beste batzuetan ez, beste batzuetan behartzen zuen bikotea elkarrekin bizitzen jarraitzera. Ez, hori diot gehien bat, zekaro, eredu horri jarraituta, nolabait Elizak bazeukan aurre iritzi bat emakumearen inguruan. Bai. Orduan, pentsatzeet, zaila izango zitzaiela zenbait emakumei lehenbizi banaketa eskatzea, bortxaketak nolabait denuntziatzea, eta aldi berean demostratzea, ez? Eurek ez zutela arrazoia. Ze gizarte hartan nolabait gizonezkoek zuten, ez? Arrazoia. Bueno, ez beti, baina esan daite aldez aurretik nolabait bazuten puntu hori, ez? Tribunal bai, baten aurrean. Bai, eta azken feinean nik aurkeztu duten auzian ere atzean dagoen ideia ere hori da. A ber, emakume honei bueno, lekukoak bueno, pentsatzen dute eta usten dute benetan tratu txarrak eman dizkiola, berak motiborik eman ez diolako senarrari jotzeko. Horrek esan nahi du, neurri bateko biolentzia segurazki normaltzat joko zela eta onartu egongo zela. Senarrak emaztea disziplinatzeko ahalmena ere izango zuen. Eta bortxaketena, segurazki oso zaila izango zen, baina da ere lotuta dago ere pixka bat ezkontitzaren inguruan gertatzen diren desadostasun horiekin, estrupo deitzen dan, deitzen dan horren inguruan ematen diren pleitoekin, eta azken finean emakume horiek eskatzen zutena gizonezkoak engainatu edo hori izan emakumezkoak esaten zutena engainatu egin zituztela eskontzeko hitza emanda harremanak eduki eta gero ez zutela eskondu nahi, bilatzen dutena ez da kondena bat, ez da auzi kriminal bat. Bilatzen dutena da konpensazio ekonomiko bat. Gero eskondu ahal izateko. Aukerak mantentzeko ezkontza merkatuan. Txasken baten bere izena nolabait garbitzea, ez? Edo... Bai, bueno, ba, dote handiago bat lortzea, ba, gero hartuko zuten senarrak, ba, az zezan beraiek zirela Virginiak, ze, bueno, gizarte hortan ohoreari garrantzi handia ematen zitzaion, handia, baina hori beste guztia bezala ba, batzutan erlatiboa izaten zen. Eta segun ze zirkustantzietan, ba, bueno, ba, pasazitekeen ohore pixka bat gutxiagokin. Bai, askotan azken baten zuk esan dezun bezala, atzetik dagona da kontratu ekonomiko bat, ez? Behar bat, behar ekonomiko bat. Orduan, bueno, behar ekonomikoen tartian daudenean askotan beste gauza horiek azten dira, bai. Bai, aurrera. Ba,
Ba, nik esango nuke batez ere Euskal Herrian emandan figura bat izan dudala. Larramendik aipatzen ditu bere koreografian. Eta gero Elizak nahiko gogor egin zuen kontra zitzaion asko gustatzen. Askok, ba, askoren bizitza zen izaten ere oso eredugarria moraltasunaren aldetik, bueno, apaizekin, bai, eta bueno, ba, seme-alabak eukitzen zituzten, nahiz eta beharrez izan, eta bueno, hor egon zian, baina bestalde funtzio bat ere betetzen zuten, eta estatus bat zeukaten, eta bueno, errespetu bat eta estimu bat, eta bai, Euskal Herrian edatuak egon ziren, gero galtzen joan zan, edo zea, edukiz ustutzen joan zan figura hori. Baina nik esango nuke Euskal Herriko kontua izan zala batez ere. Gipuzkoan bai, Bizkaian ere bai, nintzait Nafarroan ere bazirela, iparraldekoa egia esan ez nago ziur. Hombre, kontuta eduki behar da, Gipuzkoan, bueno, Euskal Herri, Euskal Lurraldetan badutela berezitasun bat. Gaina aurreko hitzaldian hortaz hitz egin zan. Eta da patronazgo laikoa. Orduan, zerorak askotan, jauntxoek edo, ez, edo kasu batzuetan, ba, kontzejuek aukeratzen zituzten. Orduan, karo, zerora postua alde batetik daka garrantzi ekonomikoa, baina bestetik ere nolabait badauka komunitateen aurrean ere irudi bat, ez? Orduan, horrek ere ematen dio berezitasun bat, bai. Bai, kontzejoak aukeratzen zuen zerora, eta normala izaten zen emakume bat, baina gehiago lehiatzea karguaren gatik. Eta, bueno, pues, askotan dotearen, ematen zuten dotearen arabera aukeratzen zituzten. Baina, udalak ziren, bueno, udalak, garaiko udalak, kontzejoak ziren aukeratzen zituztenak. Ez ziren Elizak aukeratutakoak. Bai. Ba, patronatoari. Eliz, kontzejoari. Kontzejoa eta pribatua pribatuari. Monja sartzen zirenean kongregazioari. Ba, Elizaren patronatoa zeukan ari bai. Eta kontuet... Ez, esan behar nuen, ere kontuetan egin behar dugula, zenbait baselizetan eta zenbait elizetan nolabait diru asko mugitzen zutela. Ze eurek kudeatzen zituzten ogilaren ematea, zea argizaiak edo kandelak, eta karo hori azkenean... Bai, errentaren parte bat. Eta nolabait ematen ziren ere irudi bat hori komunitateen aurrean, ez? Eta ez bakarrik irudia, baita, ez nakit nola esan, presentzia bat, nola itasateko, botere bat. Bai, autoritate bat. Botere ideologiko edo irudizko botere bat. Bai. Markatu, zuke. Bai. Bueno, hemen ez eta ipatu, baina nik, Albarok esan du, nik tesia Bergarako egin omalea etxeari buruz egin nuen, eta, bueno, etxe honek 16. mendean, gora egin zuen gizarte mailan, eta, bueno, 17. mende hasierarako, gortean zeuden erregearen zerbitzuan. Esan nahi dut, lan egin detela, bueno, gizarte maila altuko etxeekin, baina etxe hauetan gertatzen da 16. mende hasieran
emakumeek edo etxeko andreetan emakumeak ez daki irakurtzen. Baina aritzen da kontratuetan. Bitartekoren batek egiten dio lan hori. Urrenkoak, bere semearen emazteak, sinatu egiten ditu dokumentuak. Horrek ez du esan nahi emakume horrek izugarri dakienik idazten, ze batzuk justu bere izena idazten zekiten. Baina beste aztarna batzuengatik, nik ala ulertu nuen behintzat, bazekiela bai irakurtzen eta bai idazten. Ze bere aita eta bere anaia kanpoan zeuden. Eta harremana korrespondentziaren bitartez mantentzen zen. Hortik aurrea, etxeko andre guztiek zekiten irakurtzen eta idazten. Eta 17. mende hasieran etxeko andrea zen Ana de Ocampok idatzi egiten zituen gutunak eta baten bat aurkitzeko suertea edo eukidut pleito batean. Hortik aurrera zer irakurtzen zuten, irakurtzen bazuten zerbait, seguraski izango ziren erlijio liburuak. Familia hortan semeek hezkuntza bat jaso zuten. Ordaindu egiten zitzaien maisuei, irakurtzen, idazten, kontuak egiten, merkataritzan aritzen zen familia batetik zetozten, beraz hori jakin behar zuten. Alaben kasuan ez dut horrelako daturik topatu. Nik pentsatzen dut segurazki heziketa hori etxean jasoko zutela. Gero, beranduago, 17. mendean, eta beranduago oraindik 18. mendean, gizarte maila bateko emakumeek bazekiten idazten, bazekiten irakurtzen, bazeukaten kultura bat. Baina, haintzin erregimen osoan, emakume alfabetatuen portzentaia oso txikia izan zen. Oso. Gaina, 18. mendian ja hobeto ikusia da. Bai. Emakumeak ez kultura izatea, gehien bat gero, sortzen diran harremanetan, jaietan da horrela, zeozer izateko... Esateko. Hala da, baina horregatik behar zuten formakuntza. Eta hortaz aparte, aiten zian ere jakin behar zuten josten. Bai. Baina josten hasieratik, 16. mendean ere, bai. Lan horiek, etxeko lanei lotutakoak, horiek erakusten zizkieten, horietan trebatzen ziren, hori izan jasotzen zuten hezkuntza. Ez dakitzen dan, Fray Luis de León edo Juan Luis Vives, 16. mendean esaten duena, emakumezkoak irakurtzea ondo dagoela, baina ez dutela idazten jakin beharrik. Por si acaso. Orduan, bueno. Bai, gero 18. mendean ja hobesten dena da hori ba, que sean de buena conversación eta bai, galanteri. Saloietan eta tertulietan, ba. Bueno, bukatu baino lehen, zuk aipatu dituzu zerorak, ba, justu momentu horretan, honetan, ezagutzen dut EHUn, Euskal Herriko Unibertsitatean, aida gazte bat zeroren inguruko tesi bat egiten. Orduan, ea laizter bukatzen duen, da saiatuko gehiago gonbidatzen horren inguruan xehetasunak emateko. Bai, egin du. Bai, baina hau da pixkate Gipuzkoan mailan ustut, bea Bergara tarra da, eta bueno, aida hori pixkate ustutzen zea artxibo guztiak eta horren inguruan zeozer egiten nahi da ustut. Bueno, besterik gabe eskerrak eman etortzeagatik eta gonbida luzatu 5. hitzaldirako. Izango da maiatzaren 30. eta bertan izango du Juan Carlos Mora, itzengo dugu Utretxeko bakearen inguruko auzi batetaz,
gutxi ezaguna, gainea Gipuzkoan gertatu zana, bere konferentziaren edo izaldearen izenburua da 1713-1719, tiempos convulsos para Gipuzkoa, eta da, gehien bat Berwick-eko generalak ba, egindako Donostiaren konkista edo pixkat horren inguruan nola gertatu zian gertakari horiek eta barrekoak. Orduan, gonbidatu azaldete, mila esker etortzea gaitik.